Kaixo, bide honetan jokaldiak nola idazten diren ikasiko dugu. Historian zehar idazkera mota desberdinak egon dira. Orain dela 30-40 urtetik ona, idazkera algebraikoa ezagutzen dena da hedatuen dagoena eta nazioarteko federakuntzak ofizialatzat ematen duena. Oso era simplea da jokaldiak eta partidak apuntatzeko. Orduan, aipatu partidak partekatu ahal izatea oso garrantzitsua dela, zeinbat aldetatik ez ba. Adibidez, partidak idatzi eta partekatu ahal izatea, posibilitatzen du munduko edozein partida guztia ez ba, edo profesionalen partidak zeintzuk izan diren erreproduzitzea. Balio digu bai gure partidak apuntatu eta etxean analizatu ahal izateko. Sistema algebraiko honek bi oinarri ditu. Alde batetik, pieza bakoitzak bere izena aukiko du. Segun eta zein hizkuntza erabiltzen dugun, letra desberdinak erabiliko dira. Erabiltzen da, pieza horrek duen izenaren lehenengo hizkia. Peoia da salbuespena, peoiak ez du letrarik. Orduan laukitxo horretan, ikusi ahal ditugu adibidez, gaztelaniaz. R-a rei, dama de, torrete, alfila, arekin eta kaballo C hizkiarekin. Inglesekaak ere hor ditugu, eta euskerazkoak ere jarri ditut. Erregea E hizkia, anderea A, dorrea D, gudaria edo alfila G hizkiarekin eta zaldia Z hizkiarekin. Gaur egun, revistetan eta adibidez online diren plataformetan hizkiak erabili beharrean iruditxoak erabiltzen dira eta horrek errazten du edozein izan da gure hizkuntza partidak ulertu ahal izatea. Alde batetik ditugu piezen izenak. Eta beste alde batetik dugu taula, ez ba? Gu badakigu, sake taula, 8 zutabe eta 8 hilaratan banantzen dela edo 8 hilara eta 8 zutabek osatzen dutela. Beti ikusi behar dugu zurien aldetik. Orduan, zuriek ezkerrerenko izango duten zutabea, izango da A zutabea. Orduan, A zutabetik hasita H zutabera, ditugu 8 zutabeak. Zutabeen hizkiak hizkuntza denetan berdinak dira. Baina beltzen kasuan, kontuan izan behar dugu, pieza beltzekin jolasten ari bagara, guk ezkerran dugun zutabea, A izan beharrean, H zutabe izango dela. Eta hilarekin berdina gertatzen da parkatu. Zuriek urren duten hilara, lehenengo hilara deituko da, eta urrunen dutena izango da 8. hilara. Beltzen ikuspuntutik, beraiek urren duten hilara, 8. hilara izango da. Orduan, hizki eta zenbaki hauekin, tablerako lauki bakoitzak du bere izena, ez ba? A batetik hasita, H 8. Hor ikusi dezakegu. Lehen hilarako laukia zelan ditzen diren, bigarrenekoak, kontuan auki behar dugu,
lauki baten izen idazterako orduan, beti idazten dela, izkia lehengo eta gero zenbakia. Orduan, orain, adibide batzu bitartez, joango gara apurtxo bat esplikatzen eta ikusten notazioa. Partida hau, ez zutabean dagoen peoia mugitu salten da, beraz, E4. Eta beltzek, E5 jokaldiarekin erantzuten dute. Esan dugunez, peoiak ez du izkirik, beraz, peoiaren mugimendu bat idazterakoan, idazten dena da, peoia ze laukitara doan. Zutabe berdina, ez zutabeko, ez azpiko peoia barkatu, E5 laukira doa. Orain, zuriek gudaria mugitzen dute. Nora, ze zutabean dagoen, laugarren laukira. Horregatik, jokaldia izan da, gudaria C4. Pantailan ikusiko dituzue, iruditxoak erabiltzen dituela. Bale, beltzek, peoia mugitzen dute, D zutabeko peoia, kasu honetan pauso bat bakarrik orduan, D6. Zuriek zaldia F3. Eta horren erantzuna, beltzen erantzuna da, gudaria G4 laukira. B batean zegoen zaldia C3 laukira eramaten dute, beraz, zaldia Z C3. Eta beltzek G zutabeko peoia pauso bat aurrerantza, G6. Hemen, pantailan ikusten baduzue, biderketa ikurra agertu da, ez ba? Zergatik, lauki horretan, pieza edo peoi bat zegoelako. Orduan, gure pieza edo peoi bat, pieza bat dagoen laukira doanean, biderketa ikurra agertzen da. Kasu honetan, zein da E5 doan pieza, zaldia, ez ba? Orduan, Z, bider, E5. E5 bai da, helmuga laukia. Hemen beltzek, D bateko erregina jaten dute, beraz, gudaria bider D bat, eta orain, ikusiko duzue, zelako esakemate polita ematen duten, edo eman zuten, 1700 urtean Parisen jokatu zen partida honetan. Alfila zaldiagatik defendatua dago, beraz, ezin du erregak alfila jan, ikusten dugu hor jokaldia zelan idatzi dan, alfila edo gudaria, bider, F7. Eta gehi ikurrak zer esan nahi du, xake ematen dutela. Errega pauso bat aurrerantza doa, E7 laukira, eta, orain hurrengo jokaldian, zuriek zaldia D5 laukira mugituz, xake emate emango dute. Eta hor ikusi aldezakezue, almohadilla ikurra, horrek adierazten du xake ematea dela. Orain, gehien erabiltzen den ikurra hori da, almohadillarena, baina posible da baita ere, bi gehiketa ikur idaztea, xake ematea adierazteko. Eta bat, zer esan nahi du, zuriek irabazi dutela. Goazen beste partida bat ikustera. E5, zaldia Z F3, Z C6, zaldia C6, gudaria C4 laukira, zaldia F6 laukira, zuriek
zaldia C hiru laukira, gudaria B laura doa, zurien D zutabeko peoia pauso bat aurrera, eta beltzek enroke laburra. Enrokea jokaldi berazia da, gogoratuko duzuenez bi enroke mota daude, bata da enroke laburra, eta bestea enroke laburra da H zutabeko dorraz egiten dena, eta bestea enroke luzea, bai beltzek eta bai zuriek, A zutabeko dorrarekin egiten dutena. Orduan, biak desberdintzeko, da hemen ikusten duzue, enroke laburra zelan idazten dan. 0, gioia 0. Eta ontsi ikusiko dugu, enroke luzea zelan idazten dan. Gudaria G bor laukira doa, beltzek peoia pauso bat aurrera, erregina D bi laukira, gudaria E 6 laukira beltzek, eta enroke luzea. Orduan hemen ikusi daiteke, desberdintasuna enroke luzea denean, 3-0 agertuko dira, enroke laburra denean, 2-0. Goazen beste adibide bat ikustera. Jarraitu ditugu jokaldiak. Zaldia F6ra, zaldia F3ra, C zutabeko peoi beltzak bi pauso aurrera, beraz C5, C3, zaldia C6ra, alfila D3 laukira, alfil beltza D7 doa, eta orain alfil edo gudari zuriak D6ko alfila jango duenez, nola idatziko dugu jokaldi hori? Ba, G, bider, D6. Eta orain, beltzek alfil bat ez galtzeko, alfil zuria erreginarekin jarren beharko dut ez ba, edo handerarekin. Zelan idatziko dugu jokaldi hori? A, bider, D6. Hemen, ohartu behar garen beste mugimendua dator. Konturatzen bazarete, hemen, bi zaldia joan aldira D bi laukira. Orduan, garrantzitsua izango da, partida kasbarik edo konfusiora eramaten duen jokaldirik gabe idazteko, desberdintzea. Orduan, kasu honetan, zelan idazten da. Bi pieza lauki berdinera joan alderen direnean, eta piezak zutabe desberdinetan daudenean, zutabe hori idazten da baita ere. Zeratan, lehengo, betiko bezala, zaldiaren izkia edo iruditza erabiliko da. Kasu honetan, Z. Zaldi bata dago B zutabean eta bestea F-an. Guk B zutabeko zaldia denez mugitu nahi duguna, Z eta gero B idatziko dugu. Eta azkenik, eta betiko bezala, Z laukitara doan. Orduan, hor ikusi dezakezue, zaldia B, D2. Eta nola izango litzateke beste zaldia izango baliz mugitu dena? Hor ikusi dezakegu. Zaldia F, D2ra. Enroka egiten du beltzak, enroke laburra, beraz 0-0. Zuriek ere enrokea egiten dute. B6. Anderea bi laukira zuriek, beltzek gudaria B7 laukira, eta zaldiekin gertatu den bezala, berein daude, bi pieza joan aldirenak, bi pieza ez, bi dorre, desberdin, E batera joan aldirenak. Orduan,
kasu honetan, F zutabeko dorrea da mugitu nahi dugun orduan. Zelan idatziko dugu jokaldia? Ba, D, dorrea delako, F zutabean dagoelako, E batera. Beste dorre izan baliz mugitu dena, zelan izango litzateke? Ba, dorrea, D, A, kasu honetan A zutabeko dorrea delako, E bat. E bat laukira doalako. Bale, beste gauza bat hemen ikusi, ez duguna ikusi, eta da, peoiak pieza edo pioa jaten duenean. C bider D lau. Zergatik C? Ba, mugitzen den peoia, C zutabeko peoia delako. Biderketa ikurra zergatik? Bat, doan laukian, pieza edo poi bat dagoelako. C laukitara doa, D laura. Beraz, C bider D lau. Orain, zuriek peoia jango dute. Baina bi peoi daude jan aldutenak D lauko peoia ez ba? Ba, horregatik, beltzen mugimenduan bezala, guk idatziko dugu C peoi jaten duen. D lauko peoia jaten duen peoia kasu honetan da, E zutabean dagoena, beraz, E bider D lau. Beste peoia izan balitz D lauko peoia jaten duena, zelan izango litzateke jokaldia idaztea? Ba, C bider D lau. Partida aurrerantza doa, zaldia ebostera, zaldiak ebosteko beste zaldia jaten duenez, zaldia bider ebost, erregina zaldia jaten du, orduan Anderea bider ebost, Anderea bider ebost, eta zuriek erregina berreskuratzen dute dorrearekin. Beltzek hasiko peoia mugitzen dute, eta orain zuriek dorrea E batera mugituko dute. Baina nik dorre E bat esaten badizuet, zuek ez dakizu ez dorre den ez ba? Bestalde, dorre A E batera aipatzen badut, badakigu mugituko dena dela A zutabeko dorrea. Zaldia desazpiradoa. Desazpira joan da, E bosteko dorrea mehatxatzen dut ez ba? Orduan, mugitu beharko dugu E bostean dagoen dorrea. Orduan, hemen jokaldi izan zen, E bosteko dorrea E irura mugitu zen. Baina, klaro, beste kasutan gertatu ez den bezala, orain, bi dorreak E zutabean daude. Beraz, ezin dugu zutabearen izena erabili dorre bat bestaren gandik desberdintzeko, ez da? Orduan, kasuetan zelan egiten da? Ba, zutabearen izena erabili beharrean, hilararen zenbaki erabiltzen da. Orduan, guk E bosteko dorrea mugitu nahi badugu, zelan idatziko dugu jokaldi hau? Ba, dorrea D bosgarren zutabean, bosgarren hilaran dagoen dorrea delako, E irura. Zelan izango litzateke dorrea mugitu bagendun? Ba, kasu honetan izango zen dorrea bat E irura. Dalako lehenengo hilaran dagoen dorrea mugitzen dana.
Eta zelan idatziko da dorre hau ona badator? G bostera. Kasu honetan, bi dorretatik bat bakarrik joan aldenez G bostera, normal idatziko genuke, normal edo jokaldi gehienak idatzi ditugun moduan. Dorrea, G bostera. Orain heldu zertan, zeilaratan dagoen aipatu. Ze G bostera mugitu alden dorre bakarra hau da. Hau ez. Honekin ikusi dugu apurtxo bat partidetako mugimenduak zelan idazten diren. Orain, jokaldi bat falta da, jokaldi berezi bat. Da, peoiaren promozioa. Orduan, badakizue, peoi zuria 8. hilarara eta peoi beltza lehenengo hilarara heltzen direnean, beste pieza batengatik aldatzen dela, eta nore idazten da jokaldi hori. Lehenengo idazten da peoiaren mugimendua. Orduan, peoi hau ona eramatea zelan idatziko litzateke? E8. Baina 8. hilarara heltzean, pieza batengatik aldatu behar da. Orduan, aukeratuko duguna izango da Anderea. Orduan, zelan idatziko da mugimendu guztia, izango da E8, peoiaren mugimendu eta gero berdinketa ikurra, eta berdinketa ikurra eta gero bihurtzen den piezaren izkia. Kasu honetan, erregina bihurtuko da, beraz, E8 berdin Anderea. Hemen, iruditxo erabiltzen da. Orain amaitu dugu ikustea nola idazten diren jokaldiak, eta aipatuko dizuet, jokaldietatik aparte, daudela bebai simbolo asko, partida komentatzeko. Orduan, hemen ikusi alda adibidez, ikusi alditugu jokaldi batzuk beltzean, beste batzuk urdinean, simbolo batzuk gorrian, idatzizko komentarioak berdez. Orduan, rebilteta normalean, simbolo hauek hitzezko esplikazioekin batera datoz. Baina badaude publikazio batzuk direla eginak edozein hizkuntza hitz egiten duen pertsonak ulertzeko. Eta etortzen dira bakarrik simbolo hauekin. Simbolo ezberdina dagoz, nik hemen gutxi batzuk aipatuko ditut. Berdez ikusi dizakezuenak dira jokalarien izenak, ze herrialdetan edo ze hiritan jokatu zen partida eta partida jokatu zen urtea. Orduan ikusi daiteke hemen egiten duela referentzia partida ezberdinei, ez ba? Hau, holan dator, hasierak ikasteko fitxategi badelako. Orduan, beltzean zer dator? Beltzean dator, partida orokorraren mugimendua datoz. Hemen ikusi dezakegu zaldia 6-3, D kopeoia zela kopeoia jaten du, partida aurrerantza doa, jokaldi desberdinak eginez.
Orduan, partida nagusia edo orokorra izango litzateke hau, Beliazki Ribli Eslovenian jokatu zen partida 2001 urtean. Eta da beltzel datorrena. Baina, aurreko posizio honetan egon dira, aipagarria diren beste partida batzuk, ez ba? Eta horregatik datoz, A eta B aukera, no? Eta horrazten gare guztien simbolo ezberdinak. Lehengo simbolo txai ikusiko dugu, infinitoarena. Horrek esan nahi du, partida komplexua dela, eta partidari posizioa berdindu moduan dagoela, baina posizio komplexua dela. Bestalde, hemen adibidez, berago berdinketa simboloa ikusi dezakegu. Horrek esan nahi du, partida guztiz berdindua dagoela. Eta beste alde honetan, ikusi dezakegu gehi eta berdinketa ikurra. Ikur horrek esan nahi du, kasu honetan zurien mugimenduaren alboan dagoenez, zuriek abantaila txikia dutela. Orduan adibidez, honek izango lirateke, hiru simbolo posizioa baloratzeko. Gehiago daude. Gero beste simbolo mota batzuk ere badaude. Adibidez, esklamazio eta galdera ikurra. Horrek esan nahi du, jokaldia interesgarria dela. Eta berago ikusi dezakegu, harridura ikurra dakarrena. Harridura ikurra bat badago, esan nahi du jokaldi ona dela, eta bi datozenean jokaldi oso ona dela. Bestalde, galdera ikurra badago jokaldi baten alboan, esan nahi du jokaldi kaskarra dela. Eta bi galdera ikur badaude, jokaldi oso kaskarra, eta segura normalean ipintzen da, posizioaren balorazioa guztiz kontrakora aldatzen denean. Orduan, hemen, gero hemen beste simbolo interesgarri badago, dala triangulutxo hau. Orduan adibidez, hemen, torre hau mugitu eta gero, posizioaren balorazioa da, posizio berdintsua, baina komplexua dela. Eta triangulutxoa zer esan nahi du, ideia, kasu honetan beltzen ideia izango dela, zaldia D8 mugitu, eta gero D8tik E6 mugitzea. Zaldia E6 C6 baino beto egongo da, orduan ideia hori izango da. Eta hitzak erabili barik hori adierazteko, ikurra hau erabili dute. Hau izango litzateke. Orain, dituzue esteka bi ariketaen bi bideotara, non mugimenduak zelan idazten diren praktikatuko dugun.